84 koronavirus kasu berri atzeman dira azken egunean Nafarroan. Abuztuko lehen 15 talde immunitatea lortzea espero duela adierazi du Nafarroko Osasun Kontseilariak. Nafarroko ubidea eraikitzeko lanak ekainean hasiko direla iragarri du Txibite lehendakariak. Allozeko urtegiak langileak izango ditu uda honetan ingurunearen erabilera jasangarriari buruz informatzeko eta sensibilizatzeko. 2021-2022 ikasturtea irailean hasiko da lanaldi jarraituarekin ordutegia zatitua berreskuratzeko aukerarekin. Nafarroko gobernuak eta Tafallako udalak kartzelaren ordezko neurriak ezartzeko elkarlanean aritzea aztertuko dute. Palestinar herriari elkartasuna adierazteko elkartaratzea eginen da gaur arratsaldeko 7:30 Gaztelu plazan. Iruñeko udaleko gazteriaren mahai berria ofizialki eratu da. Nafarroko liburutegiak literatura fantastikoari buruzko erakusketa inauguratu du. Zubiak eraikitzen leloa duen euskara zikloa aurkeztu du Berriobeitiko udalak, Sonakai, Zirika Zirkus eta Gurera ikuskizun eskainiko dira bertze ekitaldiren artean. Maiatzaren 24tik 27 ekozine jaialdia egingo da Iruñeko Golem Baionan. Elkarlaneko arkitektura hiri espazioak birdefinitzeko ziudadelan hasiko da periferia birpentsatuz erakusketa. Fem Kultur jaialdiaren barne gataz antzerki emanaldia larunbatean arratsaldeko 7:30 Iturramako Zibiboxan. Nafarroa koloretan erakusketa omenaldian Nafarroari Mendillorriko Zibiboxan maiatzaren 23 bitarte 16 laun dira, plan dira desgaitasune intelektuala duten 4 eta 6 urte arteko pertsonek onduak. Ostegunean 84 koronavirus infekzio kasu positibo berri atzeman ziren Nafarroan, Osasun Departamentuarek eskainitako behin-behineko datuen arabera. Asteontako kopururik altuena da. Asteazkenean baino 34 kutsatze gehiago izan dira, asteartean baino 23 gehiago. Txantrea auzoa Iruindarren erregistratu dira kasu gehien azken egunean 6, Tafallan eta Noainen dira bigarren zerrendan 5 kasurekin. Azken datu ofizialen arabera, ospitaletako okupazioari dagokionez 80 gaixo daude koronavirusagatik. Ospital sareko zentroetan aurreko egunean baino 3 gutxigo. Asteazkenean koronavirusarekin lotutako 3 ospitalaratze izan ziren, hoietako bat ere etzen zainketa intensiboko unitatean izan, eta etzen gaixotasunaren ondorioz inor hil. Atzoko datuen zain 3 egun kateatu ditu Nafarroa koronavirusagatiko heriotzarik erregistratu gabe. Bertzetik aipatu ere gaur maiatzako 21 sartuko dela indarrean foru agindua, horren bidez Nafarroak malgutu egingo ditu hainbat sektore eta jardueretako irekierak, edukierak eta ordutegiak koronavirusak foru erkidegoan duen egoera epidemiologikoa eta sanitarioa kontuan hartuta. Neurrien artean nabarmentzekoa da jardueren ordutegiak gaueko 9:00 10:00 luzatzea eta eremu publikoko eta pribatuko bilerei dagokionez, bilera horiek gehienez 8 pertsona eta 3 bizikidetza unitatea ez izateko gomendioa. Alde horretatik, hemendik aintzinera muga hori gomendio bat izango da. Neurriak oraingoz 2 astez mantenduko dira ekainaren 4 bitartean. Nafarroko gobernuko Osasun Kontseilariak azpimarratu duenez, koronavirusaren aurkako txertaketa prozesu oso bide honetatik doa eta horrek Pfizerren hornidura astero handitzearekin batera, abuztuko lehenbiziko 15 aldian taldeko immunitatea lortzea ahalbidetzen duela. Kontseilariak azaldu duenez, 60 urtetik gorako biztanleen 95,9 dosi bat emanda babestu dute, eta erdiari 2 dosi emanda 52,9 Horrek aurre hartu digu eta ekainan txertaketarekin egongo gara 40 eta 49 urte bitartean, azaldu du Kontseilariak, eta asteburu honetan 50 eta 54 urte bitarteko tarteari deituko diotela gogorarazi du Zarrenekin hasita. Bestetik, Indurain Kontseilariak gogorarazi du sendagaien Europako agentziak 12 eta 16 urte bitarteko taldeari Pfizer txertoa jartzeko baimena emateko zain daudela. Santos Kontseilariak gogorarazi duenez, zitazioa 2 bidetik egiten ari dira, telefonoz eta web bidez.
Halaber, zehaztu duenez, SMS sistema ez da bere zitazio bat, baizik eta persona bat zitaziora sartzeko abisu bat, bere taldea jardunean dagoelako edo beste kasu batzutan telefono bidezko hitzordua gogoraztea pasa ez dadin. Web hitzordua 35.289 lagunek erabili dutela zehaztu du. Era berean, pasaden astean jarritako txerto guztien 35% hitzordua web bidez erreserbatu zutenak izan zirela. Lizarratik pasatzen den Nafarroko ubidea eraikitzeko lanak heldu den ekainaren hasieran berraktibatuko dira. Hala iragarri du Txibite lehendakariak Bernardo Ziriza lurralde kohesiorako kontseilariarekin eta Joaquin Puig Indiako zuzendari orderekin batera emandako prentsaurrekoan. Egako adarra deituaren lanak Nafarroko ubidearen eremu ureztagarriaren lehenbiziko faseko edapenekoak Lerin eta Karkar udalerrietan hasiko dira. Sesman, Lodosan, Andosian, San Adrianen eta Azagran jarraituz. Txibite lehendakariak honako azpimarratu du. Duela urtebete inguru eszenatoki honetan bertan zuekin partekatu ahal izan genuen Nafarroko ubidea Azkoien eremuan barna birgaitzeko lanak eta gaur urtebete geroago aurreratu ahal dizuegu egun batzu barru ubideren lanak berreskuratuko direla Lizarraldean barna. Jarduketa honek amaitzean itoiz kalitatezko urez hornitzea ahalbidetuko du 1.300 nekazari baino gehiagorenak diren lursail ureztatuen 5.428 hektareatan. Gainera, landatuko diren laborantza motak hedatu ahal izango dira 54 laborantza mota ezberdin lortzearaino. Gainera, Andosila, San Adrian eta Azagrako sail ureztatuek oraindaino ura neguan soilik eskura zezaketenek orain urte osoan eskuratu ahal izango dute. Honek, ahalbidetuko du udan laborantza hontarako garai kritikoan mahastia ureztatzea horrela eremu hontako ekoizpenen kalitatea hobetu ahal izanik. Lurralde antolamenduko etxebizitzako paisaiako eta proiektu estrategikoetako departamentuak pertsona bat kontratatu du ekainean eta uztailan bisitariei jasangarritasun inguruko prestakuntza emateko, zehazki Allozeko urtegia arduraz erabiltzeko jarraibideak emango ditu. Gainera, helburu horrekin berarekin departamentuak gogorarazi du autoa aparkatzeko lekua erreserbatu eta edukiera kontsultatzeko aukera dagoela joan aintzinetik. 2021-2022 ikasturteak goizetan lanaldi jarraituarekin hasiko da Nafarroan haur eta lehen hezkuntzako DBH-ko batxilergoko eta lanbide heziketako zikloetan, ikastetxe publiko eta itunpeko guztietan. Halere, hezkuntza departamentuak ez du baztertzen egoera epidemiologikoak hobera egiten badu eta osasun agintariek horretarako aukera ematen badute normaltasuna berreskuratzea eta ikastetxe bakoitzak ezarritako lanaldiarekin ikasturtea garatzea. Gainera, Nafarroak hezkuntza errefortzua aplikatuei eutsiko die eta haur hezkuntzan 20 ikasleren ratioa mantenduko du heldu den ekainean amaituko den ikasturte honetan. Hala iragarri du Carlos Jimeno hezkuntza kontseilariak eta Gil Sevillano hezkuntza zuzendari nagusiak. Planak osasun agintarien oniritzia du eta badator hezkuntzako konferentzia sektorialak eta osasuneko lurralde arteko kontseiluak egindako bileran hartutako erabakiekin. Planaren berri eman zaie jada ikastetxeei. Aurkeztutako planean 2 eszenatoki agertzen dira. Lehenbizikoan irakaskuntza presentziala bermatzen da etapa eta maila guztietan. Pandemiaren bilakaeraren arabera lehen eszenatokia horretan 2 aukera egongo dira bata zenbait neurri erlaxatzekoa eta bestean normaltasunera itzultzea ikastetxeen lanaldiari dagokionean. Aurreikusitako bigarren eszenatokian ikastetxeak erabat ixtea agertzen da, izan ikastetxe bat, hainbat ikastetxe edota guztiak osasun agintariek erabakitakoari jarraiki. 2021-2022 ikasturteak nolako bilakaera izango duen ezin da aurretik jakin azpimarratu du Jimeno kontseilariak, baina helburu nagusia da langileen eta ikasleen segurtasuna eta osasuna bermatzea koronavirusaren aurrean eta helduden ikasturtean ere ikasle guztiek arreta presentziala izatea. Kontseilariak halaber azpimarratu du txertaketa prozesuak aurrera joan arren eta 2020-2021 ikasturteko esperientzia izan arren birusaren andui berriak agertzeak 3. hiruhilekoaren hasieratik eskola eremuen transmisio gehitzeak 100-batetik 7,8 ikasleak txertatu gabe egoteak
eta talde horretan kutsatze indize nabarmen areagotzeak gobernua zur jokatzera behartzen duela epe hain luzerako erabakiak hartzerakoan, eta beraz, protokoloa une bakoitzeko osasun egoerara berregokitzeko aukera irekita uzten dutela beti. Nafarroako gobernuak justiziako zuzendaritza orokorraren bitartez Tafallako udaletxearekin batera kartzelaren ordezko neurriak ezartzeko aukerak aztertu ditu. Zehazki, Jesus Arrizubieta alkatea askatasunaz gabetzearen alternatiba gisa zigortutako pertsona batzuek gizartearantz egin ditzaketen lanei buruz planteatzen diren ekimenetan laguntzako prest agertu da. Eduardo Santos Migrazio Politiketako eta Justizia Kontseilariak harrera egin dio Aretxubietari Iruñako Nafarroko jauregian izandako bilera batean. Bileran zehar Santosek Tafallako zinegotzi nagusiari helarazi zizkion Nafarroko zigorrak betearazteko zerbitzuaren lan ildo nagusiak. Elkarlanerako bideak aurkitzeko interesa agertu baitzuen, batez ere, gizarterantzeko lanak eskaintzari dagokionez, kontseilariak adierazi duenez. Bestalde topaketak balio izan zuen Nafarroko gobernuaren mendeko bikote egonkorren erregistro bakarra laizter abian jartzeko eta lan horiek egiten zituzten udal erregistroak ordezkatuko ditu. Eduardo Santos eta Jesus Arrizubietak aztertu zuten udalek erregistro bakar berri honen herritarren ezagutzan izan dezaketen garrantzia eta ura behar bezala ezartzeko tokiko erakundeen eta Nafarroko gobernuaren arteko beharrezko koordinazioa. Boikot, desinbertsio eta zigor Iruñerriak herri ekimenak deituta elkartaratze eginen da gaur arratsaldeko 7:30 Iruñeko Gaztelu plazan. Azken egunetako gertaerek aintzineko beste asko bezala, Israelgo demokraziaren mitoa erabat suntsitu eta haren apartheid sistemaren errealitatea erakutsi dutela salatu du herri ekimenak. Zerrendatu dituzten adibideak dira muturreko kolono armatuek mehatxatutako Sheikh Jarrako komunitatea leku sakratutzat jotzen den Al-Aqsa mezkitan erasotako zibilek, Gazan hegazkin sionistek bortizki hildako haurrak, Israelgo kaletan palestinarrak lintxatzeko saiakerak. Jerusalem, Zisjordanian, Gazan eta Israelgo estatuan herri palestinarra altxatu da muturreko indarkeriaz eta giza eskubidekiko mespretzu arrazistak inposatutako apartheid sistema kriminalari amaiera emateko ahaleginetan. Israelgo giza eskubideen aldeko gobernuz kanpoko erakunde handiena, B'Tselem elkarteak eta Ameriketako Estatu Batuetako giza eskubideen aldeko Human Rights gobernuz kanpoko erakunde ezagunak egindako txostenak zehatzek Israelgo apartheidaren errealitatea egiaztatu dute duela berriki. Iruña badu gazteriaren mahai berria, Fernando Sesma hezkuntza herritarren partaidetza eta Gazteriako zinegotzi ordezkariak zuzendutako mahai berria atzo arratsaldean bildu zen Gazteriaren etxean, gelditzen den legegintzaldian zehar eginen diren lanei hasiera emateko. Kiden aurkezpen orokorra egiteaz gain, 30 gazte erakunde baino gehiagoko ordezkariak eta Nafarroko Gazteriaren Institutuko eta Nafarroko Gazteriaren Kontseiluko bozeramaileak besteak beste mahaikidek Paloma Dueñas Grijalba izendatu zuten lehendakariorde. Ekues osasun larrialdi eta emergentzietako taldeko kidea, ezagutza arlo horretako ikasle voluntarioen elkarte bat da. Mahaiak berak aurreko abenduan onartutako araudiak ematen dituen aukerak erabiliz batzorde iraunkor batez eratzea erabaki zuen, baizik eta lantaldeen bitartez ohiko moduan funtzionatzea. Hurrengo ohiko deialdia udaren ondotik eginen da. Atzoko saioan alorreko zuzendaritzak eta Gazteriako teknikariek egun egiten ari den Iruña Gaztea 3. planari buruzko informazio eman zieten bertaratutakoei, eta aurreratu zituzten Iruñeko udala hurrengo hilabetetarako prestatzen ari den gazte programazioaren eta udaletxea egun lantzen ari den beste gazte programa batzuen ildo nagusiak. Ildo horretan, mahaiak atzo beren lehen proposamena egin zuten. Kultur txangoak eta gaztei zuzendutako boluntariotza proposamenak udalak udauntarako egindako programazio planetan sar daitezela. Gazteriaren mahaia 2001 jaio zen organo bat da udal antolamenduaren barruan, eta gazteriaren arloan udalak egindako jarduketen inguruan gazten engaiamendua bideratzeaz arduratzen da, hiriko gazteria osatzen duten hainbat eragile eta entitatek elkarrekin egindako hausnarketa, azterketa eta proposamenen bidez.
Nafarroko liburutegiak eszenarios fantastikos erakusketa inauguratu du apirilean abian jarritako zikloari jarraipena emateko. Inaugurazio ekitalian Ignacio Apeztegia, Vianako Printzia erakundea kultur zuzendari nagusia, Asunción Maestro Nafarroko liburutegi zerbitzuko zuzendaria eta Nabel Olaso, Nafarroko liburutegiko zuzendaria izan dira. Erakusketa 8 gai zehatzetan antolatu da eta maiatzaren 20tik irailaren 30 bitartean egongo da ikusgai. Zubiak eraikitzen leloa duen euskara zikloa aurkeztu du Berriobeitiko udalak. Flamenko eta euskara uztartu dituen Sonakai talde donostiarra izanen da plater nagusia, ekainaren 5ean eskainiko du kontzertua Artikako kulturretxean. Bestelako ekitaldirik ere izanen da, publiko ez euskaldunari zuzendua, euskara maitatzen hasteko hitzak izeneko erakusketa antolatu dute, hizkuntza ezagutzen ez duten pertsonak euskarara hurbiltzeko. Maiatzaren 24an jarriko dute ikusgai Artikako kulturretxean ekainaren 6 arte. Ekainaren 3an berriz, bertsolaritza musikatuan oinarritutako gurerara ikuskizuna eskainiko du Oskar Estangak, Berriobeitiko erabilera anitzeko aretoan. 2 ikusentzunezko ere eskainiko dira, lehenbizikoa Iñaki Alforja zuzendariaren euskaraldiari buruzko bizipres dokumentalaren aurkezpena. Ekainaren 2an izanen da. Euskarazko labur bira gala eginen da, bestetik ekainaren 4an 2 ekitaldiak Artika berriko artigunean eginen dira. Aurrentzako jolasak ere izanen dira zikloa bitartean eta jarduerei amaiera emateko Zirika zirkusen hemendikara ikuskizuna estrenatuko da Artikako kulturretxean, hau ekainaren 6an. Iruñan dago berriz ere Ekozine nazioarteko ingurumen zinemaldia, sentitu hausnartu eta jardun dezagun, zinerik konprometituena gizarte eraldatzeko arte gisa, nazioarteko film labur eta dokumentalak lehiatuko dira sail honetan. Amaitzean, haren egiletako batzuk jardungo dira ikuslekin eta bizitako esperientziak eta egoerak azalduko dituzte. 100 gaztek hartu zuten parte martxoaren bukaeran egin ziren ikasleentzako proiekzioetan eta orain publiko orokorraren txanda iritsiko da. Astelehenetik ostegunera arratsaldeko 7:30 aintzinera dokumental laburrak eta filmak ikusi ahal izanen dira. Gainera, film bakoitzaren emanaldia amaitzean, haren egiletako batzuk solasean arituko dira ikusleekin eta bizitako esperientziak eta egoerak azalduko dituzte. Astelehenean, Zumiriki Oskar Alegriaren azken filma, asteartean Mexikotik iritsitako Titixi, asteazkenean El precio del progreso eta ostegunean amaitzeko Urpean lurra Magi Barber zinemagile nafarrarena. Iruñeko udalak Euskal Herriko arkitektuen elkargo ofizialarekin elkarlanean ireki du Ziudadelako misten eraikinean eta barrutiaren belarrietan periferia birpentsatuz erakusketa. Zeina arte erakusketa hutsa baino gehiago, elkarlaneko hirigintza prozesu baten irudikapena da, eta Iruñeko periferiak aztertzea, berreskuratzea eta birdefinitzea du xede. Erakusketak 2 esparru lantzen ditu batera, hainbat herritan, Uharten eta Iruñeko auzoetan, Etxabakoitzen eta Lezkairun egiten diren prozesuak erakustea hoiek grafikoki irudikatuz, eta herritarren partaidetzaren bidez egindako arkitektura iragankorreko erakusketa ere izatea. Ostegunero erakusketa hausnarketarako eta pentsamenturako gune batek osatuko du, 6 hitzaldiko ziklo batez. Lehenbiziko hitzaldia, Zaida Muxi, hirigile eta hirigintza eta generoko espezialistaren eskutik izanen da, maiatzaren 27an, arratsaldeko 7:00. Ziudadelako erakusketa gunetan proposamenak etengabe berritzen dira eta doan bisitatu daitezke asteartetik igandera. Erakusketa ekainaren 27 bitarte bisitatzen ahalko da mistoen eraikinean, asteartetik larunbatera 11:30 1:30 eta arratsaldez 6:00 8:30, igandetan bakarrik goizez. Fem kultur zikloaren barne Gataz antzerkia maiatzako 22a, larunbatean arratsaldeko 7:30 Iturramako Zibiboxan. Martxoaren 8ko manifestazio bat, Manuela, Isabel eta Clara, 3 emakume, bizitza ulertzeko 3 modu. 3ek ere beren kezkak azalduko dizkigute feminismoaz, honek gizartean duen eginkizunaz eta lan munduan duen posizioaz, bai eta amatasunaz, adiskidantzaz edota maitasunaz ere. Gataz, antzeslanak emakumei buruzko hausnarketa eragiten digu, bai eta
emetasunak gure gizarte garaikidetan duen eginkizunaz ere. Pertsonaien bidez, 21. mendeko emakumearen motivazioak pozaketan nahigabeak ezagutuko ditugu, Teatro al Punto Producciones taldearen ikerlan baten emaitza da Paloma Roderak antzestua eta zuzendua. Nafarroa kolorretan erakusketa, omenaldia Nafarroari Mendillorriko Zibiboxan maiatzaren 10tik 23 bitartean ikusgai. Mendillorriko Zibiboxean bukatuko da Atenak koordinatu eta kudeatu duen erakusketa ibiltaria, Atena Fundazioaren musika eta dantza eskola, artea eta desgaitasuneko ikasleak. 16 lan dira desgaitasun intelektuala duten 4 eta 6 urte arteko pertsonek onduak, Nafarroko monumentuen eta leku adierazgarrien erakusgarri. Nafarroa omentzeko ekimena izan da kolore bizi eta deigarrien bidez egindako margolanen bitartez, iparraldetik hegoaldera egindako ibilbidea leku eta monumentu andana bat erakusteko.